gazteluaren errestuak hartzekin. Marian, ondo iruditzen bazaizu, Gaztelu aldera, abiatuko naiz. Bale, malda pixka badago hartu pazientziakin, Ederki, ondo izan, eskerrik asko. Aio, agur. Heldu gara bai gaurko helmugara eta ez edonolako tokira gainera. Izan ere, Amaiurra erromesaldia derrigorrezko erromesaldia da. Eta horri buruz beharrezko xehetasunak jaso ahal izateko museora gerturatu besterik ez duzue. Izan ere, Amaiurko konkista edota desegitea 1512 atzera garamatza. Baina Nafarroako konkistaren garai hartaz gehiago jakin ahal izateko onena bertaratu, ikutu, ikusi eta berri gehiago jakitea da zalantzarik gabe. Plazerra izan da, gaurkoan ingurune hauek zeharkatzea. Bertizaranatik bidea hasita, Baztanen barrena Amaiurko toki garrantzitsu eta kultu toki honetara heltzea izan baita gaurko erronka. Heldu gara gaurko helmugara eta Gorraiz inguru hauetatik gatoz agur esatera, atzean duzue Amaiur, baita Baztan aldea ere, eta kasi bidasoa ere ertzean ikus genezake. Gorraiz alde honetatik edozein kasutan jo genezake Otxondoko portu aldera, eta bertatik orabidea Sorgindura, baita Zugarramurdi aldera ere. Eta bukatzeko bitxikeria bat, bazenekiten Gorraiz inguru hauetatik radiofrekuentziak dioten ez behintzat, kasi Balkanetaraino heltzen direla. Tira, gaurko besterik ez, badakizue, heldu gurpilei, heldu pedalei eta eman egurra. Geldi aldimoz bat eta berriz bidera, gurpila sutan dira zuzirien antzera. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 euro ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko merkataritza, oso profesionala. Asko daki aholkuak ematen dizkizu eta badaki zer behar duzun. Proaktiboa, berritzailea, produktu eta zerbitzu berriak eskaintzen ditu. Eta oso gertukoa, zugandik gertu urrats batera eta klik bakarrera. Bizkaiko merkataritza, oso Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat.
Trafikoari begira, adi, San Mameseko sarbideetan, San Nikolas eta Santa Ana itxita egongo dira Bilborako noranzkoan, beraz behi 626 errepidetik edo 8tik Donostiarako noranzkotik ezingo da Bilbora sartu gaur gauean. Ondoren Santa Anatik Santanderrerako bidea itxita egongo da, baita Bilborako ingenierietatik ere, beraz ezingo da Bilbotik irten sarbide horietatik Donostiarako edo Santanderrerako noranzkoan Montevideo etorbidetik salbu. Afekzio horiek gaur gauean izango dira 10:00 goizeko 6 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. PP ure atzeratzen saiatu den arren, Espainiako aldizkari ofizialean argitaratzeko prest da 7/2014 lege organikoaren erreforma. Eta arekin amaiera emango zaio euskal presoei ezarritako salbuespen lege bati sare herritarrak azaldu duenez. Berandu, baina arbitrariotasunari amaiera emango zaio. Legeanan aldaketa horiek onartuta, normaltasunera itzultzen da. Edo zehatzago esateko, duela 10 urte lortu ezen normaltasun juridikoan kokatzen gara. Eusko Alderdi Jeltzaleko tokiko erakunde exekutiboak berritzeko prozesua abian da gaurtik aurrera. Datorren azaroren 23 eta 24 arte irango du lurraldeetako buru batzarretako zuzendaritza berriak aukeratzeko bideak. Oraingoz, Bizkaia eta Arabako arduradun nagusiek Itxaso Atutxak eta Jose Antonio Susok urrenez urren aditzera eman dute ez dutela karguan errepikatuko. Baionako herriko etxeak aldaketa egin du 2025ko bestak uztailaren 9-tik 10 kokatuz. Ilabete baten bueltan birritan aldatu ditu bere aurreikuspenak Baionako herriko etxeak. 2025ko bestak uztailaren 16-tik 20 ospatuko zira iragarri zuten irailean, baina atzo Monte de Marsango auzapezarekin ados jarrita Jan Rene Etxegaraik bestak uztailaren 9-tik 10 iraganen direla erabaki zuen. Eusko Jaurlaritzak eten egin behar izan du Urdaibaiko Guggenheimerako sarbidea izango den pasabidea egiteko lanen adjudikazioa. Bi enpresa aurkeztu ziren lehiaketa publikora Muruetako ontziolatik gertu egongo den ia 400 metro oinezkoendako bidea egiteko. Baina Eusko Jaurlaritzak bertan bera utzi du obren adjudikazioa eta atzera bota du lehiaketa publikoaren deialdia. Yahya Sinwar Hamaseko buruzagia hil duela iragarri du Israelgo armadak gaur arratsaldean. Gorpurari DNA probak egin ostean berretsi du Israelek Sinwar bera dela hildakoa. Horrez gain azaldu dute liderra atzo arratsaldean hil zela Rafan, infanteria tronpen eta Hamaseko milizianoen arteko borroketan. Talde armatu islamistak ordea ez du baieztatu hildakoa Hamaseko burua ote den. Gabon deizuela guztioi, berandu, baina arbitrariotasunari amaiera emango zaio. Halaxe adierazi du sare herritarrak gaur euskal presoi ezarritako salbuespen legea aldatu ostean egineko prentsaurrekoan Gasteizan. Informazio gehiago dauka Aize Alizarragak. Azken asteotan euskal presoei atzerrean egindako urteak zenbatzen dizkien legearen aldaketaren harira eztabaida berpiztu da. 7/2014 lege organikoaren interpretazio zein aplikazioa izan da hizpide legebiltzarrean. Legea mahaigainean jarri du gobernuak aldaketa legalak proposatuz. Sare herri mugimenduak bere aldetik legearen inguruko balorazioak egiteko elkarretaratzea deitu du Arabako hiriburuan. Sare herri mugimenduak 7/2014 lege organikoaren inguruko balorazio juridikoak egiteko elkarretaratzea deitu du Gasteizen. Legea legebiltzarrean jorratzen dabilen horretan, honen aldaketek ekarriko duten etorkizuneko aukeren inguruan ere aritu dira.
Begoatxa abokatuak duela 10 urte eragotzi zieten normaltasun juridiko batera itzuliko direla eta hau poztasunez hartu dutela jakinarazi die medioei. Legearen aldaketa horiek onartuta normaltasunera itzultzen da. Edo zehatzago esateko duela 10 urte lortu ezen normaltasun juridikoan kokatzen gara. Garai hartan, borondate politikoak hartatuta, legearen testuan ez baitzen jaso Europako zuzentarauak galdaesten zuena. Arau berriaren onuraz baliatzeko aukera izango dutenak 52 pertsona izango direla jakinarazi du sarek. Frantziar estatuko espetxetan 4 eta Euskal Herriko espetxetan 58 alegia. Gainera, 15 presok gaur egun aske egonik ere askatasuna lehenago berreskuratu behar zutela adierazi dute. Galdutako askatasuna berreskuratzeko formula juridikorik ez dagoela salatuz. Legebiltzarrean, espekulatu den presoei ezarritako zigoren jetxierari buruzko azalpenak plazaratu ditu sarek, Europar Batasunean aspaldi onartu zen lege bat dela esanez. Esan beharra dago, halaber erabateko gezurra dela esatea auzitegiek preso horiei ezarritako zigorra laburtzen dela. Ez, honekin bukaera ematen zaio zigorra 2 aldiz bete behar izateari. Gauzak horrela, urtarrilak 11an Bilbon mobilizatzeko deialdi nazionala egin du sarek. Eusko Jaurlaritzak bertan bera utzi du Urdaibaiko Guggenheimera sartzeko bide baten obren adjudikazioa eta atzera bota du lehiaketa publikoaren deialdia planari segurtasun juridikoa emateko. EH Bilduk ezagutzera eman ditu 2025ko aurrekontuetarako akordio globalerako proposamena Euskal Autonomia Erkidegoko aldundietarako eta Jaurlaritzarako egin nahi duen proposamena hain zuzen ere. Bertan gizarte eskubideekin eta bizi baldintzekin eragin zuzena duten arloak lehenetsi dituzte. Tartean etxebizitza, zaintza eta gutxieneko soldata. Izan ere uste du norabide aldatu egin beharra dagoela. Hori egiteko herri gisa jokatu behar du. Eta konektatu behar ditugu dauzkagun gaitasun instituzional guztia eta daukagun ezagutza instituzional guztia. Dena norabide berdinean. Etxebizitza merkatuan interbentzio publiko bat egon behar da, eta behar dugu politika publiko bat gai dena neurriz kanpo eta kontrolez kanpo dagoen merkatu bat erregulatzeko. Bigarren, lanbide arteko gutxieneko soldata propioa. Eta horrek asko lagunduko luke lan merkatuan dauden soldata baldintzak hobetzeko. Bereziki gazten kasuan, baina baita ere emakumeen kasuan. Zaintzen kasuan, uste dugu gizarte zerbitzutako sistemako prestazio eta zerbitzuetarako sarbidea hobetzeko aldaketa egiturazkoak behar direla, eta berdin prestazioen eta zerbitzuen kalitatea hobetzeko ere. Premiazkoa da. Planifikazio publikoa bat egotea, energia berriztagarrien edapenerako, eta gainera, planifikazio hori, modu partekatuan egitea. Eta baita ere, osasuntzua eta 0 kilometrokoa izango den elikadura sistema propio baten alde politika publiko ausartak martxan jartzeko momentuare badela. Dokumentua helarazita dago, bai EAJari eta bai PSeri, bilerak eskatuta, eta uste dugu, hurrengo egunetan aukera izango dugula, eseri, eta testatzeko ze puntutaraino dagoen borondatea bien partetik, 2025ko aurrekontuetan, politika publikoetan ambizio maila hau aurrekontuetara eramateko.
Abian da jada EAJ-ko lurralde karguak berritzeko prozesua. Bizkai eta Araba Buru Batzarreko presidenteek Itxaso Atutxa eta Jose Antonio Susok ez dute karguetan berrituko adierazitakoaren arabera. Aukerak eta prozesua azaroen 23 eta 24 amaituko da. Josu Mendikute Ibarren EAJ-ko zinegotzia zenak bere dimisio aurkeztu du. Orain arte jeltzalen udal bozeramailea izandakoa da Mendikute, baina atzo PSE eta EAJ-ak ezagutzera emandako udal gobernu akordioaren aurka azaldu ostean bere postua uztea erabaki du. Herritarrei idatziriko agurgutunean Mendikutek herri ordezkari aritu izan azarro dagoela adierazi du, defendatu duen guztian sinistu izan baitu. Zerbaitekin ados ez egotean ordea, sinesgarritasuna transmititzea ezinezkoa izanik, uneotan egin zezakeen ekarpenik handiena agur esatea dela azpimarratu du. Lehendabiziko dimisio horren berria zabaldu eta gutxira, iritsi da bigarrena, Amaia Albizu Eibarko udaleko zinegotzi jeltzaleak ere karguari uko egingo diola jakinarazi du arrazoi beragatik. Ikus-entzunezko maratoia antolatu du Gure Eskuk datorren azaroaren 16-rako. Bagara izeneko ekimena da hau eta 12 orduz jarraian euskaldunok herri identitatea islatzea xede duten bideoak emitituko dituzte gurean 11 telebistan. Bagara presentziala ere izango da Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean ekitaldiak antolatu baitituzte. Zuzeneko batean gure herriaren ezaugarriak eta errealitateak erakutsiko ditugu. Herri bat bagarela erakutsiko dugu eta horregatik ekimen honi Bagara izena jarri diogu. Online zuzenekoan bizipen eta proiektu ezberdinak ikusteko aukera izango dugu. Gure Eskuko kanalean zein 11 telebistan izango da ikusgai. Indarkeria matxistari dagokionez salaketek 6,3 egin dute gora Hego Euskal Herrian, etxeko eta genero indarkeriaren aurkako behatokiaren arabera.
Bizkaiko nesken futbol talde bateko entrenatzailearen aurkako 4 urteko espetxe zigorra berretsi du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak. 14 urteko adin txikiko neska bati sexu abusuak egin izana leporatu diote gizonezkoari. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak berretsi egin du Bizkaiko emakumezkoen futbol talde bateko entrenatzei bati ezarritako 4 urteko kartzela zigorra. Entrenatzen ari zen 14 urteko neskato bati sexu abusuak egiteagatik. Auzitegi nagusiak bera jakinarazi duenez atzera bota du akusatuak Bizkaiko Auzitegiak emandako epai horren aurka jarritako errekurtsoa. Izan ere, epai horre frogatutzat eman zuen 2022ko ekainaren 14ko arratsaldean gizonak neskatoarekin topo egita bilatu zuela entrenamendutik kanpo, eta haren jarrera zuzentzeko aitzakiarekin sexu abusuak egin zizkiola. Aurreko egunean hainbat mezu bidali zizkion korrika egitera ateraz gero abisatzeko eskatuz, korrika ondo egiten irakasteko, entrenatzailearen ustez adingabeak ez baitzuen ondo egiten. Auzitegiak ebatzi du hori bera neskarekin elkartzeko aitzakia baino ez zela, salatutako sexu erasoa egiteko. Bizkaiko Auzitegiak 2024ko maiatzaren 21ko ebazpenean biktimaren deklarazioaren zehaztasuna eta kontraesanik ezan nabarmendu zituen. Gizonezkoa baina errekurtsa jarri zuen EAEko Auzitegi nagusian, kondenatzeko kargu froga nahikorik ez zegoela argudiatuz biktimaren testigantza zalantzan jarrita. Bada EAEko Auzitegi nagusiak Bizkaiko Auzitegiak emandako ebazpena berretsi du. Espetxe zigorraz gain Auzitegiak eskola futboleko entrenatzaile gisa 9 urtez aritzeko gaitasun gabetzea ere ezarri dio akusatuari, eta kartzelatik ateratakoan zaintzapean egon beharko du 5 urtez. Ezin izango da neskarekin harremanetan jarri ez da harengandik 500 metrora baino gutxegora gerturatu 6 urtean ere. Horrez gain 5.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio eta sexu hezkuntzako programetan parte hartu beharko du. Gauzak horrela orain Espainiako Auzitegi Gorenen jar daiteke errekurtsoa. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuek agerraldia egin dute gaur goizean Iruñean, Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariarekin izandako bilera baloratzeko asmoz. Bertan izan da Irune Rejano. Hezkuntza departamentuak mahai sektorialean aurkeztutako proposamenak aztertu ondoren, sindikatuek atsekabea adierazi nahi izan dute herritarrei, berriro ere galdutako aukera baten aurrean daudelako adierazi dutenez. Sindikatuek berriro haien proposamenak hezkuntza departamentuari aurkeztu dizkiete, urriaren 22an duten bilera izan aurretik. Hala ere, argi utzi dute gauzak asko betu ezean, greba urriaren 29an mantenduko dutela. Hezkuntza publikoko sindikatuek hezkuntza departamentuak mahai sektorialean eskainitako proposamenen aurrean atsekabea adierazi dute. Galdutako aukera baten aurrean daudela adieraziz. Sindikatuen izenean, Elako Mikel Larrazak prentsaurreko batean adierazi duenez, sailaren proposamenak eskasak dira hezkuntza sistemak dituen arazoak konpontzeko. Honen aurrean, urriaren 29ko greba egunari eusten diotela eta sailarekin egingo duten urrengo bilera hilaren 22ko aurre ikusita dagoela gaineratu dute. Bai, eusten diogu, 7 sindikatuok, irakaskuntza publikoan ordezkaritza daukagun sindikatu guztiok bat eginda jarraitzen dugu grebaren deialdiarekin aurrera, eta espero dugu erantzun positiboren bat izatea departamentuaren aldetik, ze, horraino behintzat iritsiko gara, 29ko greba horretara iritsiko gara ziur. Ratioen jaitsiera txikia dela esan dute sindikatuek. Halaber, egoera zaurgarrian dauden pertsonen eskubideen aurkako neurriak proposatu dituztela esan dute. Argi utzi dute ere, ez dela egia saiak irakasleen lanaldia murriztea eskaini duenik. Baizik eta duten adinagatik, lanaldi murrizketa hori zuten pertsonei lankarga handiagoa sartzen saiatu dela. Honen aurrean, hezkuntza departamentuari 4 eskakizun egin dizkiete. Ratioen jaitsiera lineala, irakasleen eskubideen urraketarik ez egotea, lan gainkarga murriztea eta erosahalmena berreskuratzea ekarriko duen neurriren bat eramatea. Beraz, hezkuntza departamentuarekin urriaren 22an bilduko dira, eskaera hauek eztabaidatzeko, beti ere urriaren 29an greba mantenduz. Zaintza Arabak Gorka Hurtaran gizarte politiketako diputatuaren eta Ramiro González Zaldun nagusiaren hitzak ezeztatu ditu Laudioko San Roque residentziaren inguruko aferan. Taldeak gainera egoitza honetako ongizatearen ardura Arabako Foru Aldundiarena dela azpimarratu du eta ez bertako langileena.
Zaintza Araba elkarteak ukatu ditu gizarte ongizateko foru diputatu Gorka Urtaranek eta Ahaldun Nagusi Ramiro Gonzálezek egindako adierazpenak. Ahaldunek aste honetan elkarteak egindako salaketaren bidez langileen profesionaltasuna kolokan jartzen zutela adierazi dute. Aldundiaren adierazpen hauek Zaintza Araba elkarteak Laudioko San Roke egoitzako erabiltzaileek jasotzen duten tratuari buruzko egindako salaketaren erantzun izan dira. Gasteizko Arabarren egoitzaren egoera ere salatu zuen elkarteak. Erabiltzaileen zenbait familiak tratu txarrak ohartarazi eta gero. Arabarren egoitzaren eta Laudioko San Rokeren kudeaketaz azken asteotan egin dituzten salaketen erantzukizuna Ahaldun Nagusiarena eta gizarte politiketako diputatuarena baino ez dela adierazi du Zaintza Arabak medioei helarazitako ohar batean. Egoitzetako langileen lan ona goraipatu dute eta lanbaldintza eskasekin funtsezko zerbitzua emateko egiten duten ahalegina txalotu dute. Egindako adierazpenen bidez egoitzetako erabiltzaileen senideak eta langileak aurrez aurre jartzeko ahalegina egitea leporatu dio elkarteak Aldundiari. Eta argi utzi nahi izan dute langileekiko babesa. Gazako genozidiotik ihes iritsi ziren pasaden azaroan Gasteizera 5 familia. Espainia eta Palestinako nazionalitate bikoitza dute eta Madrilgo gobernuak ordaindu die orain arte ostatua. Abenduaren 31tik aurrera baina laguntza hori moztu egingo diete eta horrek zaildu egingo die Euskal Herrian bizitzen jarraitu ahal izatea. 2023ko azaroan Israelek gauzatutako Gazako genozidioaren hasieraren ondoren Espainiako gobernuak Espainiar nazionalitatea zuten 129 pertsona aberriratu zituen. Hauetako 26 Gasteizen amaitu zuten 5 familiatan bilduta. Aberriratzea eta urtebete ondoren larrialdi programaren amaiera iritsi da eta Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak eta Etxebizitza Sindikatu Sozialistak salatu dutenez, Espainiako gobernuak ez die oraindik behin betiko etxebizitza alternatibarik bermatu. Horretaz gain, taldeek salatu dutenez, ostatu eta hoteletan egon dira baldintza eskasetan eta gainera hainbat alditan behartutako lekualdatzeak pairatu behar izan dituzte. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkaritzak ziurtatu duenez, inola ere ez dute inor etxetik kanporatuko. Urtarriletik aurrera, larrialdi programa luzatzeko aukera edo beste irtenbide bat aztertuko dutela adierazi du gobernuak. 2025ko Baionako bestak uztailaren 9tik 13 bitarte ospatuko dira azkenean. Ospakizun egunen bigarren aldaketa atzo erabaki zuen Jan Rene Etxegarai alkateak Monde Marsango auzapezarekin elkartu ostean. Izan ere, bi udalerrietako bestak egun beretan gozatu behar ziren lehen data aldaketarekin eta horrek feriatzaileen haserrea piztu zuen sortuko liratekeen diru galerak zirela eta. Egoak edakidan izkio, neurea izango zen. Egoak edakidan izkio, neurea izango zen. Ez zuen adegingo, Azken aldian, bazegoen ezin egon bat batxilergoko bigarren mailako ikasleen artean. Ikasturtea hasita egonagatik ere ez zekiten nolakoak izango ziren unibertsitatera sartzeko probako azterketa eredua. Bada zenbaitentzat amaitu da itxaronaldia. EHU hasi da etxamina eredu batzuk argitaratzen.
Hiru gazte absolbitu ditu Iruñeko zigor arloko bigarren epaitegiak. 2020ko urtarrileko greba orokorrean Donibane auzoko apustu etxe batean sartutako pikete batean aritu izana leporatu zieten eta 2 urteko espetxe zigorra eskatu zen haientzat hasiera batean. Orain baina bertan behera gelditu da zigorraldia. Iruñeko zigorarloko bigarren epaitegiak absolbitu egin ditu Donibane auzoko 3 gazte 2020ko urtarrilaren 30ko greba orokorrean izandako gertakari batzuengatik. Eskubide sozialen gutunak deitutako protesta egun hartan 13 atxiloketa izan ziren, eta orain absolbituta dauden 3 pertsonak Donibane auzoko apostu batean sartu zen pikete bateko kide izan ziren. Egun batzuk geroago, Espainiako poliziak egitako polizia operazio batean atxilotu zituzten gazteak, eta fiskalak 2 urteko kartzela zigorra eta ustez ixtera behartu zuten apustuetxetik 200 metroko urruntzegindua eskatu zituen haientzat. Espainiako poliziak Donibaneko kaleetan zehar zijoan pikete informatiboa geldiarazi eta kideak kolpatu zituen. Pertsona bat atxilotu zuten une horretan. Agenteek emandako aitzakia apustu etxe bateko arduradunari ustez egindako mehatxua izan zen. Establizimenduaren jabeak ziurtatu zuen sindikalistek behartu egin zutela eta grebalariei jarrera oldarkorra leporatu zien. Altzariak jo eta ixteko bortizki eskatu zielako. Gainera, gaineratu zuen akusatuetako bat apustu etxe barruan geratu zela 5 minutuz. Fiskalak batekin zuen poliziaren tesiekin eta akusazio idazkian adierazi zuenez, piketea apustu etxera sartu zen langileak beldurtzeko asmoz. Eta bildutakoak sarrerarako atea jotzen eta petardoak leherrarazten hasi ziren. Hala ere, epaiketan aurkeztutako grabazio baten arabera, 3 akusatuak lokalera sartu ziren eta bertako langilearekin elkarrizketa labur bat izan zuten. Grebarekin bat egiteko eskatu zioten, baina jabeak uko egin zion, eta berehala irten ziren joko aretotik. Akusatuek bortxarik edo jarrera bortzirik izan gabe. Ondorioz, 3 pertsona horiek absolbitu dituzte. Nazioartean Israelek Yahya Sinwar Hamaseko burua hildu Gazan Israelgo armadak baieztatu duenez. Yahya urriaren 7ko erasoen burua izan zen eta Gazaren aurkako erasoaldiaren helburu nagusi zuen Tel Avivek. Kultura gaietara salto atzo goizean aurkeztu zuten Durangoko azokaren aurtengo kartela. 59. edizioa da 2024ko liburu ekitaldi honena. Aurtengo Durangoko azokak badauzka kartela eta leloa. Asteazken honetan eman dituzte ezagutzera Landakon egindako agerraldian. Hartzea ematea da aurtengo leloa eta euskal kulturaren hartzaile premiari erantzuteko ahalegina egingo du aurten Durangoko azokak. Jakin badakigu euskarazko sorkuntza oso aberatsa dela, baina ez daukan nahiko hartzaile bere herrian. Hor dago premia momentu honetan, eta Durangoko azokak horri erantzuteko ahalegina egingo du. Azokara etortzea, ikustea, hartzea, kulturgintzari auspoa ematea ere badelako. Gerediaga elkarteak euskarazko sorkuntzari bultzada ematen jarraituko duela esan du Nerea Mujika elkarteko presidenteak. Azokaren sortzaile eta bultzatzaile guztiei eskerrak eman dizkie, eta aipame berezia egina izan dio Jon Irazabal azokaren zuzendari izandakoari. Eta gaur, bereziki, Jon Irazabal Agirre aipatu nahi dut. 30 urtean azokaren zuzendari izandakoa. Ondare itzela utzi digu.
Aurtengo azokan gogoan izango dugu, zelan ez, Jon. Aurtengo azokaren kartela hainbat ikuspuntutatik berritzailea dela esan dute. Hasierako ametsak marrazten joan gara urtero, eta begira zelako irudia sortu dugu. Koloretsua, anitza, indartzua eta ederra. Benetan ere, olasi, ez da gizurrik, benetan, olasi. Iaz esaten genuen bezala, fantasia hutsa. Udatxo eta balu artistek egin dute aurtengo kartela, eskulanari garrantzia emanez. Hartzea ematea da lema abiat puntu gisa hartu genuen, eta honi buelta asko eman ondoren, pentsau genuen esku batzuk irudikatzea, alde batetik hartu emanakin zer ikusixe haundixe daukelako, eta bestetik baluketanik eskuk ibiltzetxeolako artelanak eiteko. Durangoko azoka abenduaren 5etik 8 egingo da. Landako gunetik Hernanira Ariak erresistentzia istorioen zinemaldia aurkeztu baitute. Bertan izan daudan Arbeo. Hernaniko plaza feminista zinemareto bilakatuko dute 3. Ariak erresistentzia istorioen zinemaldia egingo baitute azaroaren 7-tik 17-ra. Gure helburua da munduko realitate ezberdinak ezagutaraztea eta hoien aurrean realitate horietan antolatzen diren erresistentzia historiei ahotsa ematea. Bai Euskal Herrikoi eta baita mundu mailakoei ere. Borroka ezberdinak izan da ere horiek elkarlotzen dituzten ariak daudela erakutsi nahi da. Horretarako dokumentalak, solasaldiak, musika eta aurten afrodantza saio bat ere izango dira. Edizio honetan erresistentzia modu ezberdinak islatzen dituzten 10 dokumental ikusiko ditugu. Horietako batzuk memoriaren gaiaren ingurukoak izango dira. Honako dokumentalak emango dituzte. Ocupar, resistir, reproducir las fieras do MST, Bai, Tiberias, La vida de una petit culotte, Mantangi Maia MIA, Arnase betean, La memoria infinita, Writing with Fire, Altsasu gau ura, Mothers, Samba un hombre borrado eta azkenik Mississippi. Formatu aurrek urteetakoa izango dela, lehenengo dokumental edo filmen emanaldiak egingo ditugu eta ondoren ikusi ditugun erresistentzia horiek hobeto kokatzeko eta ulertzeko solasaldiak egiten ditugu. Eta solasaldi horietan izaten ditugu batzuetan dokumentalen egileak eta beste batzuetan ikusitako hori hobe ulertzeko ekarri ditugun gonbidatuak, adituak eta bar. Eta Ariak zinemaldia aurten berritasunekin dator. Ariak.hernani.eus webgune berria estrainatu dute aurtengo eta aurreko edizioi buruzko informazio guztia eskuragarri izan dadin. Saiatu dugu egiten polita eta errasa izatea eta jasotzen du orain arte egindakoa eta aurten egingo duguna. Ostegunetik igandera 2 astez egingo dituzte emanaldiak eta ohi bezala sarrerak doakoak dira aforoa bete arte. Bilboko Begoñako udaltegiragoa zorain, Bilbo Euskararen hiriburua erakusketa aurkeztu dute bertan. Bilbo Euskararen hiriburu erakusketa aurkeztu dute gaur Begoñako udaltegi honetan. Erakusketa honen bitartez, Euskarak Bilbon izan duen lekua eta garrantzia erakutsiko da. 19. mendearen amaieratik gaurdaino Euskarak izan duen ibilbide erakusten da erakusketan. Euskarari ekarpen egin dioten pertsonak eta erakundeak aintzat hartuta. Erakusketa ibiltaria izango da eta Euskararen nazioarteko egunaren baitan antolatutako ekintzen barruan antolatu dute eta Bilboko barruti guztietan egongo da ikusgai. Bilbo Euskararen hiriburua erakusketa aurkeztu dute, 14 paneletan jasotzen da Euskarak Bilbon izan dituen mugarri historikoak. Martzan jartzen dugu gaur, 14 panelen bitartez, kontatzeko zein den edo zein izan den orain arte Bilbo eta Euskararen lotura, eta panel hauen bitartez konturatzen gara nola Bilboko historioan Euskararen presentzia oso importantea izan dela, 14 hito desberdinak ikusiko ditugu hemen, eta helburua da baita ere
ea denon artean kapaz garen Bilbo euskaldunagoa lortzeko eta horrexetarako euskararen presentzia oso nabaria izan behar da, oso importantea izan behar da. Nola ez balioetan ipini nahi dugu geure hizkuntza, geure nortasuna euskararen bitartez. Bilboko udalaren erakusketak Euskaltzaindiaren eta Labairu Fundazioaren laguntza izan du eta helburua da Bilbon euskarak duen presentziaren garrantzia nabarmentzea. Horretarako euskarak 20. mendearen hasieratik izan duen bilakaera ikusarazi dute, horretan eragina izan duten pertsonak eta erakundeak kontuan hartuta. Euskararen nazioarteko egunaren harira antolatu dute erakusketa, publiko guztiei bideratutakoa da eta Bilboko barruti ezberdinetan ikusgai izango da otsailera bitarte. Ikus-entzunezko hainbat ekoizpen berri ikusi halko ditugu euskaraz plataforma ezberdinetan aste honetatik aurrera, ez da Gaizka? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Netflixetik 2 izenburu, El lugar de la otra pelikula, Maite Alberdi jatorri euskalduneko zuzendari txiletarraren lan berria, Txilen 1955 urtean girotua, eta Lincolnen abokatua telesailaren 3. denboraldia ere iritsi da, epaiketa dramak gustoko baituzue ikusi beharreko telesaila. Prime Videon aldiz, Citadel Diana telesaila, Citadel telesaila estatuatuarrarekin hasitako proiektuaren lehen sekuela da. Milanen, Italian, 2030 urtean girotua, protagonista nagusia Diana Cavalieri da, Citadel agentziako agente sekretua. Primeraren, Jo Mai telesaila. Udako kanpaleku baten azken gauean, nerabe talde bat basoan desagertuko da. Haiekin dagoen begiralea Mai da, neska karismatiko bezain goraberatsua. Erreskate taldeak gazteak salbatu nahian ari diren bitartean, ametsak, desirak, maitasuna, autoezagutza, drogak, bezalako gaiak azaleratuko dira. Eta azkenik, Hamaika Telebistaren Zozoak Beleari podcasta. Laura Arrek eta Danelitiusek bideo podcast honen denboraldi berria eseinatuko dute. Aurkezleek gonbidatu bat izaten dute saio bakoitzan eta hiruren artean gertuko elkarrizketa bat josiko dute. Askotariko beldurren inguruan hitz egin eta hausnarketa oso interesgarriak egiten dituzte. Saioa YouTubeen, Hamaika Telebistako aplikazio nahieran zerbitzuan eta Spotifyn ikusgai daukazue. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Hurrengo aste arte! 20 film laburrek hartuko dute parte aurtengo Lekeitioko Euskal Zinebileran. Horietako bada Amets Hegalariak laburmetraia aurkezteko gurean ditugu Arrate Fernandez laburmetraiaren zuzendaria eta Lur Usabiaga musikaria. Ongetorri bikote. Eskerrik asko. Bueno, 5. laburmetraia duzu hau, Arrate, pozik zaude emaitzarekin? Oso pozik nago, ekipo inoiz euki dudan oberenetakoa, talentu aldetik, artistiko aldetik, baita ere esan dezagun zinemagintzan departamentu guztiekin lan egin dut. Eta gaur ore bat izango da gurekin astea, Lekeitioko Euskal Zinebilera eguna honetan, gure laburmetraia erakusteko publikoari. Gaur bertan izango zuen gainera erakusteko aukera, ezta? Hori da, justu gaur hautatu dituzten laburmetrai guztien parte edo zatitxo bat ikusiko da, eta horregatik hemen nago Lurrekin, ekipoko gehiago ere etorriko dira. Hemen ez daude, baina egia da energia hori sentitzen dugula momentu honetan, eta gero bilduko gara beste batzuk Lekeition bai. Talde handi batek sortu zuen laburmetraia, baina hasieratik hasita, konta iguzu, nondu jatorria laburmetrai honek? Jatorria du, orain dela gidoia idatzi nuen, orain dela pandemiako garaian edo idatzi nuen, ze ni orduan pelikula egin nuen eta dokumentalaren inguruan bakarrik egin ziteken da ni fikziotik nator. Ni beti egin dut musika, egin dut antzerki, egin dut antza, egin dut pixko bat artearen disiplina maite ditut. Eta beti jolastu dut mundu horrekin, eta orduan pandemian ezin izatea egitea fikzioa, izan zen beste aukera hori dokumentalarena, baina ja banaukan gidoia buruan idatzi nuen, eta azkenean egin nuen prozesua diru laguntzak eskatzeko, eta azkenean iaz izan zen erabaki nolabait definitiboa, ze diru laguntzak ez bali madizue ematen luzatzen da, eta hori gertatu zitzean ze beste proiektu banuen ere, baina momentu honetan gauzatu dugu,
eta udaberrin egin genuen rodajea, eta oso ondo, oso pozik. Oso pozik zaudete beraz emaitzarekin, esan bezala, Ametxe Galariak euskarazko laburmetraia, zuere 5. lana da, konta iguzu pixka bat gehiago, zertan datza laburmetraia honek? Laburmetrai honetan hainbat gai landu ditugu eta bere jatorria gidoia idazteko izan zen pandemia garaian eta ikusi nituen ikerketa batzuk eta gazteen inguruan eta gero, gidoia jo nintzen gero josten pixkanaka ikusi nuenean gazteria bizitzen ari zen ondorioak, ez? Eta irutu zitzean brutala, ez? Esan nuen, ze albisteak iristen ari zaizkit eta ni gaztea garaia pasatu dut, heldu tasun maila handi batean nagoren, eta ikusten nuen, egin behar genula txio bat baliaroldi horri. Baina ze gertatu da, azkenean, aktoreak ditut, 7 urtetatik ia 80 artekoak. Orduan, niretzako lanketa oso interesgarria izan da, zeren gai horiek azkenean guzti hori eragiten digu. Protagonistak dira 4 pertsona, dira Jon Plazaola, Amaia Eriazabal, Amaia Ruiz de Galarreta, eta gero Arkaiz Gartzean dira. Baina daude aktoresa gehiago, eta historioa da maitasun historio bat, baina baita ere nolabait kontatzen ditut pasadizu batzuk, zeintzuk eragina daukaten gure bizitzan orokorrean, pertsona guztiri bizitzen ditu edo ikusten du beraien pasadizuak, eta guk ezkidetza bitartez, eta bizikidetza goxo eta malgu baten bitartez, alternatiba bat ematen diogu, beraiek talde bezala daukaten maitasun horrekin, eta nire lema hori zen. Gazte garaian gora bera asko dire, bisitasun asko eta gauza txarratuak ere gertatzen dira. Baina baiti dago bizibide edo alternatiba. Eta horregatikan, historia hau da oso drama, komedia eta akzioa ere badauka. Harremanak landu dituzu beraz fikzio honetan, nolakoa izan da grabaketa? Hasieratik hasita, esan lehen kontatu diguzu martxoan, hasi zinatela grabaketa garaia, Lur, zu grabaketa garaian hasieratik izan zara? Nerea justu oso pertsonai edo, parte hartze kurioso da hemen. Zeren aktoresa bezala paper txikitan nago eta gero musika ere sartu dut hemen. Ordan ez nago hasieratik prozesuan, ez naizelako noski aktoresa protagonista horietako bat, baina ikusi dut, gainetik gertatu den guztia. Nola bizi izan duzu? Flipatu dut, ze ekipo polita sortu duen, eta duzun, zuri izango dizut, eta zelako energia zegoen denbora guztian. Ze askotan grabazioak, rodajeak, zeniera aktoresa naiz, badijoz, azkar, pum-pan, ezakizer, baina eskeberako apatean, ekartzen zen igual da dantzari den parte hortatikan eta artista, beste leku askotatik baita ere, ez da. Ekarri duzu rodajera gauzat, niretzat oso zaila dena, eta oso polita, eta da jendeak ematea beretan, bere barnean duena, beldurri gabe. Eta ez bakarrik kanpotik espero dena, ez? Eta hori ez da inerreza, zertizade bestentzako espero dutena egiten, eta berak utzi digugu izaten, eta hori pasaba da. Emozioz beteriko grabaketa izan da, Arrate? Bai, zeren azken finean baita ere landu ditugu horrelako gaiak, niri funtseskoak iruditzen zaizkidanak, ez da? Gure adimen emozionala eta afektiboan eta horrela, pandemiaren ondorioz, eraldaketa handi bat egon da gure garonean, eta Ametxe Galariak izena tituluarenak esaten duen bezala, zinematografikoki ametxetara jo dut. Ametxak nola interpretatzen ditugun, nola bizitzen ditugun egunero, elkarharremanean gaudenean gizakia. Eta orduan, batez ere oso gara sare sozialena eta mundu oso teknologiko eta futurista horretan, ikusten nuen garrantzi gehiena zeukana zala gure erlazioak, gure begiradak, gure instinto guztiak, gure izaera, gure almenak. Eta orduan egin dut zerbait oso esan dezagun argitasun askokin, likido askokin, kolore askokin, baina jokatu dut ametxekin. Zeren irutzen zait, egunerokotasunean parte bat ametxena badagola. Ez dira bakarrik amesten ditugun gaueko ametsak, baizik eta hor egin dut ikerketa bat eta aldi berean niretzako ametsa bat izan da horrelako ekipo bat izatea, horrelako talentu duen euskal pertsonekin lana egin dut, bai musikalariak, bai aktoresak, dantzariak, edo jendea multidisciplinarra dana, eta usten dut gure gizartean ez dela baloratzen beharko litzatekin bezala. Orduan nik ere rodaje desberdinetatik nator eta ni zuzendaritzan hasi nintzen 2003an,
naiz eta nila aurretik iten nuen antzerkia egiten, bai, baina erabaki hartu nuen orduan, eta telebistan bekaria izan naiz, telebistan egin dut beste saio batzuk, eta bueno, izan dut nire ibilbidea, eta hortikan esperintzi guzti horrek lagundu dit oraingo honetan olako talde bati beste erabatea lan egiteko. Eta aldi berean esango nuke daukagula errobi horretan pertsona haunitz lana egin dezaketena beste sinergia eta beste modu batean lan egiteko. Eta oro har lan merkatu osoan ere bai. Orduan, guk adibidez Lurri komentatu duen bezala, ze garrantzitsua da pertsonaren abileziak, gaitasunak eta guztiari paso ematea. Eta esatea gizarte bat, 2016an Donostin Europear hiria izendatu zuten. Zein zan lema? Bizikidetza. Eta gaur egun, bizikidetzan oraindikan oso mantso goaz. Eta guk ezkidetzarekin landu dugu baita ere, eta erabili dugu baita ere antzerki teknikak, dantza teknikak. Horiek oso baliotsuak direnak gaur egungo gizartean beste erabatea sozializatzeko, komunikatzeko. Gizakiak behar du lanean, familian, kalean, beste motatako harremanak eta horiekin jolastu dugu. Egia esan. Aldarrikatu nahi duzuna film honen bitartez, edo baita film hau egiterakoan lortu duzuena, ezta? Elkarren artean, multidisciplinarrak zaretenok, elkarrekin lan egin eta lan egiteko beste modu bat, ez, finean? Bai, azken finean, esan dezagun, guk askotan ez, publikoa dago, lan egin ondoren zer aukeratzen du. Kirola, eta gero, telebista, sare sozialak, bai, guk azkenean gure langintza honetan konturatzen gara oraindikan begirune eta proiektu berri bat beharko genukela Euskal Gintzak. Euskal Kultur Gintzan aurkitzen diren artista gehienak gizarte honi ematen diena jasotzeko dauden baliabide eza. Baita ere esango nuke, beharko litzatekela beste erabatea kudeatzea eta benetan inbertitzea. Imazte badago industrian, badago esan dezagun humanismoan edo zientzia arloan, baina artea da etxetara, auzora jasotzen duguna. Osea, guk txikitatik jaso dugu, trikitixa, txalaparta, dantza, hori guztia balio handiko eta ondare kulturalaren parte bat da. Baina horrek behar duena da, oraintxe bertan, oinarri sendoak. Zeren, azken finean, bizikidetza honetan lan bezala, pertsonak lan horretan dihardutenak ez daukate duintasunezko konbenioak, ez da ere baldintzak, errekursoak. Eta orduan, utxune hori betetzeko da momentua. Zedo jende oso artista eta dauka eskubidea jabekuntza kulturalarengatik printzipio bezala horretan bizitzeko duintasunezko benetazko proiektua. Eta entzun diegu zinemaldian adibidez aktorei oso modu poetikoan esaten, eta usten dut jetxi behar degula amets horietatik eta gauzatu proiektu bezala. Eta da, altxorra handi bat, Euskaldunok daukaguna, Euskal Kulturgintzatik datozelako eta gu gea jaso deun guztiagatik, behar dugu benetazko erakunde bat, sartu behar duguna hor, badagoen kultur arlo guztien esan dezagun ispilu hori. Baina izan beharko luke kudeaketa benetan, handi batean, eta inbertsio hori ez danez eman beste hamarkadetan, orain iritsi daiteke mende berri honen 24. urtetik aurrera beste erat egiteko modua. Beste egiteko modu batekin loturik, nola izan da Arraterekin lan egitea, Lur, konta eguzu? Pentsa esan duen guztiarekin, eske berak benetazko talentua, gaitasunak, entusiasmoa, jendeak bere barruan dituen gauza guztiek ikusten ditu, ze berak ere bizi ditu barruan. Orduan, ekipo guztia horrela sortuta dago. Bera joan da bilatzen jendea, adibidez, ez gainera ikusten 20 urtetan, baina bera gogoratzen da, eta badakizu pixkan nire ibilbidea, ez dakit nola esan, gu elkar ezagutzen gara, Euskal Herria oso txikia da, eta olako proiektu batean berak kontutan hartu du hori, jendeak barroan dituen eta urteetan zer landu dituen hainbeste gauza.
gizarteak oraindik ez dituna baloratzen, azkenean artista ez dagor, bai, zu etxeazoaz eta Netflix jartzen duzu. Baina gero artistaren bizitza nolakoa da. Zenbat gauza egiten ditu, zenbat talentu dago hor edo zenbat ideia barruan, eta ezin dituenak atera, ze gizartearen dirua beste leku batzuetara dijoa, ez? Orokorrean esan dugun bezala. Orduan, berak ikusi du guzti hori eta guzti hori aupatu egin du. Osea, berak sortu du bere ideian, bere ideia dauka baita horretaz gain, lortu du gauza asko egiten ari den pertsona guztiak eukitza gure lekua, bere proiektuan. Orduan, pentsa, erakunde askok baino gehiago egin du berak laburmetrai batean. Eta, laburmetraia aurkezteko denbora da gaurkoa, eguna duzue gaurkoa. Azaldu guzu pixka bat, ikusleak zer ikusiko du gaurko zine bileran? Laburmetraia jun ikustera. Guk hori esaten diogu. Akzioa hori da gure laburmetraian. Hurbildu gure gana eta guk ere nahi dugu entzun abertzer irutzen zaizue guk egin duguna. Aktore oso garrantzitsuak parte hartu dute. Esan dezuna, 20 urtez garela ikusten da antzerkian ezagutu ginean, eta joan gara jorratzen hainbeste gauza, dauden ere irakasleak esandako antzerkiko eta zureak ere bai. Daude dantzariak, ezagunak direnak eta batzuk jubilatuko direnak, beste batzuk bitarte hortan daudenak, eta txiki-txikienekin gertatu zait, ikastola batera joan, eta joan behar ginen grabatzea estena bat, eta ikastola horietan antzerkia ematen da zorionez. Eta guk ere aldarkeapen hori egiten dugu. Nola baita adimen emozionala eta tailerrak eta lantzen direnak ikastoletan, bai haurreskuntzan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, unibertsitatea, lekusetara eraman behar da. Zeren azkenean balioko die, eta guk laburmetraia horretan ere baita mezu hori daukagu ez da, izan behar garela norbera garena, eta ikasi behar dugula besteekin ere baita harreman horietan. Baina ikastola horretara iritsi, ze gure aktoren zuzendari artistikoak bertan antzerkia ematen du ere, adin horietako ikasleekin, eta dena zauden pelotan jola hasten da zaldibiko herrira joan itzan. Ikusi zuten nian kamera, etorri ziren denak korrika batean. Nik esaten nuen, lentzero eta marido menginek bezala. Osea, kamera batekin eta joaten bazinen parkera edo lokalizazio ezberdinetara denak atzetik. Oso miresgarria da ikustea, ze evoluzioa, ze garapena aukitzen ari da Euskal Herrian, gure artean genetikoki barruan daukagun komunikatzeko era hori. Bai, hasten da oso txikitatik, eta ze garrantzitsua da, heldutasunean gauden guztiok, bat egitea, beak esaten du bezala, zubiak egiten, energia hori lortzen. Eta gure laburmetrai honetan, aintzakotzat hartu dugu arte disiplina guztiak, omenaldi bat egin nahi diogu. Musikari, dantzari, moda desfile bat daukagu, titituz berda emakume bat egiten dula moda jasangarria orain dela 20 urtetik, baita ere guretzat inguruena oso garrantzitsua da filma honetan, lokalizazioak eta guztiak ere baita oso leku berezietan egin ditugu, eta gauza asko daude. Nik azten naiz zerrenda luzea da. Hori hoberena ikustea. Ikustekoa dela beraz, ez da lur, zuk ere zer esango zanieke herritarrei? Hain minutu gutxitan, hainbeste gauza kontatzen dira, ikusi beharreko korto bat, bai. Baina eski gehiago ezin dugu esan, zen ikuste ja esan dugun guztiarekin, ez? Esan nahi dut, laburmetraiari buruz gehiago zer esango dugu. Garaia ere, publikoa pixkat muitza ipurdia eta ere, ez? Laburmetraiaren teaserra baduzue webgunean edo interneten behintzat, eta gaur baduzu aukera ikusleok ikusteko. Aurrerago ere Euskal Herritik zabaltzeko asmoa duzue? Bai, hau da, lehenengo txinparta esan dezagun. Gu hasi ginen ja udaran gure artean ekipoan biltzen etorrela, eta guretzako Lekitioko zineman izango da txinparta piztuko dana, nahi duguna beste lekutara ja egin dizkigute zenbait txio. Hainbat lekutan, aktorekin jutean nahi dute batzutan, beste batzutan musika taldeekin ere baita, ze Perlak musika taldea ere baita dago, banda sonora Olimpia taldearen ere baita, nik goraipatuko nuke eta kontutan hartuko nuke, eta eskerrak emango nituzke zenbat jende parte hartu duen, aipatu bezala oso sail ezberdinetakoak, baina nik usten dut gehiago egin dezakegula, eta zeren eta konturatzen bazarete konsumoa igo eginda. Baina ez da berdin baloratzen esan dugun lana
Eta orduan horrek esan nahi duna da, behar degula orekatu eta behar ditugula benetazko talde gehiago ekipoak egiteko, konsolidazio handi bat guztion onerako dalako eta talentua ez galtzeko. Eta jendea ez joan izateko kanpora, dantzari nahi duelako izan, eskultore edo, eta usten dut, eta eramagula markada asko hori entzuten eta hori gertatzeo utxagatik, hemendikan egingo genuken aukera eman, guazen sinergiak egitean, guazen guztion artean, hori, buelta ematea, eta inbertsio benetazkoak izan dezagula, ikusi nahi duenarentzat eta egiten duenarentzako. Euskarazko kulturgintzaren aldarkapena jasota eta baita Mehetxe Galariak larunmetraia aurkeztuta, trailerrera egingo dugu salto, mila esker bikote. Eskerrik asko. Bai? Baita nahi, kaixo mai naiz. Kontua da, Mikel urgentzita eraman deula. Ze? Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Delirium Tremens eta Aiora Arrenteri artista handiek kaleratu berri duten kafe usainura abestiarekin agurtuko gara. Ostegun ona pasa eta baita asteburua ere. Isiltasuna